gauza hona dela, ez, egia da, bigarrengo maila horrek ere asko laguntzen diola, horre gotea bigarrengo taldeak. Bigarren urtez jarraian, aurten berriro ere. Bai, da aurreko demoraldian, demoraldi hona zait talde handi bat dagoela, eta hori hasi da partidua. Realak partidon bat egin. Lehenengo ikutioan, azkenean eskubialdean dago baloia, Aranburuk erdiratzeko modua dauka, Barrene berriro ere hor da erdiraketa. Lesiorik ez eukitzen. Hori da, gauzarik honen. Sergio Gómez, korner erdiraketa, errematea, bai, hala? Atzelaria. Atzelariak, ez da, bai, Minksek uste dute berak egin duela. Eskuinaldetik, jokaldia orain, Aston Villakoek, ezkeraldetik, jokoa orain, Matzen, erdiraketa egiteko moduan, Matzen berriro ere, jaurti, Remiroren gelditua. Begira, nola etorri den Herberetakoa, bere, ala inbeste ikusita, defentsa lana ere bada. Talde moduan esan nahi dut, Ez bakarrik atzeko lerroa hori gainera, ez gaude oso ohituta, eskualdian Reala baloi luzeak ematen, Ez du buelta mango, ez da? Beste oso aldetik baloia ateraz. Barrukaldera, Matzen, erdiratzeko modua dauka, eta errematerik ez, gol. Ez ba, ondo, oso ondo Remiro, bazirudatu, ondo Jon Martin buruz, baloia urruntzeko alegin horretan, Matzen berriro ere, atzera, errematea dago, eta gol. Zuloa dago, hiru lau bider sartu dira, lehen jokaldi garbia egin dute, eta oraingoan, Bilakoentzat izango da Buendia, erasoan. Lauda defensan, hause da, transizioetan ez daitezela iritsi, egin beharrekoa, falta azkenean. Hobetu beharrekoa. Buendia. Belingo 2 minutu horietan baloia jabe izan eta ondo jokatu gaina, baina iruditzen zait garbi irakurtu. Ara, Jangel, jaurti, ez ba! Ona Jangelen jok... Larrak. Hor da, jaurtik eta egin nahi zuena ora. Baten baite bestean ez, baizik eta denetan. Ara, Martxal, atzekaldean baloia utzi, gol izan daiteke, berriro bigarrena, bai, ondo, Reala ondo, bigarrenean, Ole? Bai. Lehenengoan, aseguratu edo ziurrago jaurti nahi izan du, ez du jaurti nahi, oraingoz, ireki egingo du, orain bai. Eskuinaldetik, Mati Kasik egin du jaurtik eta hori, ez du behar bezala errematea egin, eta Remiro bere lagunei taldekide erasoan eta azkar da bizkor jokatuz, Aston Villa, Buendia jaurtitzeko modua, ez dago falta. Jaurtik eta bai eta kornerra izango da. Barrene, bera bakarrik, laguna ikusi behar, ona pasea oso, Oskarson buruz-buru, eskubiarekin kontrola, ez ba! Ze pasea aparta eman dion. Barrenek bestaldean dago, pase ona, vale. Ondo, Martxal. Berriro ere Oskarson, oraingoan jaurti eta oraingoan, zer? Min hartu aldu. Ez da. Amaitzear dago, bat eta bat. Bukatu da. Aston Villak bat, Zenuntzek egin du gola, 14. minutuan. Ere ikusi dugu, hasi da bigarren zatia. Ez da, bai. Jangel eta Zaharian, hor da, korrika egiteko modu batik, horixe da, barrura pasea, ona ez. Egozkan bozegoen Barrenetxea, horixe dauka, Zaharianek talentua eta kalidadea badauka, soberan dauka. Direla, benetako partiduak. Ez dala gauza bera, Martxalek gaur egin dezakena, igaz ere aukerak euki dituenean, badela futbolista eta gainera oso serioa da. Ze pasea hor, Martxal, jaurti, ez ba! Joan egin zaio, baina intentzio handia zen egiten duen presioa, baloia galdu bezain pronto Realak, eta berriro lapurtu Jangel. Falta egin diote, bai, halako batean. Baina, benetan, azpimarratzekoa, goiko presioa. Erasoan, Maisanok, darama orain ardura, atzekaldean berriz tropakek, mataratzoren. Ara, gola daba, balekoa gainera, ez da? Bai noski, begira! Hori Oskarson, nola ez ba, aipatu duzu lehen, Larra, hau beti hor inguruan dago ez, baloia atetik ateratzen denean, atezen dagoean baloia inguru horretan. Aukera orain Aston Villak, gola. Berehala egin dute,
Beste asko iraun. Realari, abantaila. Egitura guztia. Ona. Bai. Jogos kanpo da. Zaharian, arean sartuko da. Ez du asmatu, zeni bota. Ni usten dute Turrienteseko Tinek buruz, Sergio Gomezek urrundu, azkenean Zaharian ingurutara iritsiko da baloiari falta. Iaba. Kax. Bigarren zutoinean. Zaharian, baloia ikutu, jaurtitzeko modu da Diazek, ona da pasea, eta baita gola ere. Ala, jokoz kanpo, ez da egipanik. Ez gola da. Gola da? Bai. Gola da. Karrera, honek ere, mutil honek ere, ze pausua, aurrera pausua eman duen. Horretan zalantzarik ez, hori da reala. Lapurtu egin dute berriro txuri urdinek. Agirrek, eskubialdera pasea, kanpokaldearekin, karrera berriz ere, jokoz kanpo, eskuarekin egin duela kontrola. Olako partidu batean, hoiek atera baino lehenago, beste batzuk atera balima dituzu, zer pentsatu ematen du, ez? Baina Patxeko lehenguan ere jokatu zuen, eta lesio batik dator. Realak akatxe mate egitu balima du, Aston Villa dago, agian noiz bukatzen dena. Bai. Barrutik, gutxien erdirak eta bigarren zutoinera, gola izan daiteke, bai, hori gola da. Hala? Bai, gola da. Bai, noski hori gola da. Ruperezek sartu du gola,